Digitala bizitzaren gainetik jartzen den honetan, feministon alkarriak zapaltzen dira. Baina gu, argi eta garbi diogu. Goia, barkatu eragozpenak, baina matxismoak itzen dutxu. Horregatik, inoiz baina beharrezko goak dira gure oiduan kalean izatea. Eta autodefentsa feministaren aldarriak erdigunean jartzea. Gaur, erasotzaile guztien zuzantzen dara. Baita isilik gelditu, lagundu edo tabarra egiten duten konplizarei ere. Eta argi esaten diegu ez ditugula haien begira da. Ukipen edo tiroko luzunik onartzen. Ez mehatxugik, ipoinik edo bortxaketarik